Datorren bideoan menuak nola egin ikasiko dugu. Orain, orriak ordenatzen hasiko gara, eta horretarako menu bat sortu behar dugu. Goazen aurrera. Menuak editatzeko aurkezpeneko blokean egingo dugu klik, eta menua aukeratuko dugu. Hemen, sortu ditugun orrialde guztiak ikusiko ditugu ezkerraldean. Baina, zer dago orrialde honetako menuan? Eskuman ikus dezakegun moduan, hasiera, honi buruz, blog eta kontaktua. Eta hori da menuan dagoena. Lehen, beste orrialde bat sortu dugu, baina menuan ez dago. Honen gainean klik eginda, menura arrastratuko dugu. Behin menuan egonda, ordena aldatu dezakegu, eta gainera pestaina baten barruan sar dezakegu, atal bat izango balitz bezala. Hau amaitu eta gero oso garrantzitsua da gordetzea. Gero, web orrialdea aktualizatzen badugu, menu aldatu egin dela ikusiko dugu. Beraz, argi eduki behar dugu diseinua. Horretarako prototipatu beharko dugu. Orrialdeen ordena eta nondik norakoa pentsatua izan behar dugu hasi baino lehenago.